Nik ere holan gertutasuna irabazteko esan nezake ama ibartarra daukadala, askotan galdetu diatelako, baina ez da egia. Askotan galdetu diate, baina ez daukat lotura berezirik kasu hontan. Eskerrik asko eta kitxori gaurko mintegi antolatu eta bertaratzeko gonbidapena egiteagatik. Eta nire kasuan baita ere eskerrak emaneko nizkieke lan hau egiten lagundu didatenei, bai hausnartu Txillardegiko antolatzaileei eta baita galdetegiak zabaldu nituenean, galdetegiak erantzun zituzten horiei guztiei ez dakit zehazki zentzuk diren, anonimoak direlako, elkarrizketak aurrez aurrekoak bai egin nituen, horiek badakizkit, baina badazpada, hemen baten bat balego, behintzat eskerrak emaneko nizkioke. Eta azpimarratu nahiko nuke lan hau, saiatu naizela ahalik eta ondoen egiten, baina lan xume bat ere badela neurri batean, abia puntu moduan planteatuko nukeena, honi buruzko gogo eta bat bultzatzeko, baina euki ditzakela zerrobetuak edo sakonago aztertzeko kontuak. Eta baita ere EAeko begiradatik dagoela egina, nagusiki. Pentsatzen dut galdetegiak erantzundako gehienak ere Bizkaia, Gipuzkoa eta Arabako herritarrak direla. Horrek baituela muga batzuk, baina aldi berean EAeri buruz ari garenean ere aniztasun handia daukagula behintzat kontu hontan, ez garela eremu homogeneo bat ere. Giza baliabideen kudeaketa estrategikoa hartu nuen oinarri master amaierako lan bat egiteko eta lan horren egokitzapen edo laburpen bat da gerora hausnartu Txillardegira aurkeztu nuena eta gaur horren laburpenago bat ekarriko dizuet. Orduan, nahiko trinkotuta geratu da kontua eta giza baliabideen kudeaketa estrategikoak esaten du, langileen, pertsonen kudeaketa ez dela mugatzen, kontratu nomina, opor, baja eta lakoetara, baizik eta askoz ikuspegi zabalagoarekin egin behar dela, erakundearen helburu estrategikoekin uztartu behar dela langileen edo pertsonen kudeaketa hau, eta azken finean helburuak bateratzen direla bai erakundearenak eta bai giza baliabideen kudeaketarenak, ez? Langilea aktibo estrategiko gisa ulertzen da teoria hauetan, alegia erakunde batek arrakastarako daukan gakoetako bat pertsonak direla ulertzen da, eta horrek epe luzeko begiratua eskatzen du pertsonen zaintzan, ez? Azken finean pertsonen garapena izango delako erakundearen garapena. Esango nuke zegula asko gustatzen enpresa terminologietan eta kokatzea, euskararen normalizazioan ari garenean, errentagarritasun terminotan aritzea, baina justu ontara natorez, ulertuta langileen motivazioa ezagutza eta zebetetzea gakoak direla enpresek edo erakundeek beren helburuak bete ditzaten, eta errentagarria dela, giza baliabideen lanketa estrategiko bat egitea. Errentagarria diodanean kasu honetan, azken helburua euskararen normalizazioa bera da, orduan, errentagarria termino horietan kokatuko genuke. Eta orduan, nire lanaren abia puntua zen, euskara teknikarien motivazioa funtsezkoa dela euskararen normalizaziorako. Lehen aurkezpenean esan dutez, motibatzaileen motivazioa, eta ointze makinei buruz aritu gara, eta pertsonetara boltatuko naiz ni orain. Helburu nagusia izan zen giza baliabideen ikuspegitik proposamen estrategikoak egitea, pertsonen motivazioa eta talentu atxikipena indartzeko, bai eremu publikoan eta baita sozialean ere. Eta nahita berezi nahi izan dituen administrazioa eta euskalgintza elkarteak edo euskalgintzako enpresak ere badirenak. Hainbat azpi helburu eduki nituen, alde batetik lagin bat jasotzea, gaur egungo errealitatearena, baina argi utzita lagin badala, bere mugekin,
ez dalako ikerketa soziologiko bat izan, gehiago izan da, enpresaren kudeaketaren ikuspegitik egindako ekarpen bat. Eragin positiboa eta negatiboa duten faktoreak identifikatzea, motivazioan eta talentu horren atxikipenean. Desberdintasun batzuk ezagutzea, alor soziala eta publikoaren artean, baita ere. Eta bueno, baneukan helburuen artean balioa ematea alor sozialeko alor sozialak langilei ematen dien horri ez, askotan sentsazio auki izan dudalako gizarte mailan edo gehiago baloratzen dela, ez, administrazioan lan egitea, lan baldintza, bizi baldintza hobeak ematen dituelakoan, eta iruditzen zitzaidalako, alor sozialean aritzak ere ematen dituela, bizi baldintza onak neurri, behar bada beste faktore batzuei dagokienez, eta horri balioa ematea ere badagokigula eta aitortza hori egitea merezi duela. Lagin bat jaso nuen galdetegien bidez, 9 erantzun jaso nituen eta elkarrizketa kualitatibo batzuk ere egin dituen, amia batera eraman nuen guztia, eta lanaren zati bloke nagusia edo zentratzen da faktore horien identifikazioan, motivazioan eragitu duten faktoren identifikazioan, eta kasu batzuetan proposamen batzuk ere egin nituen. Bukatzeko dekalogo bat ere sortu nuen, eta ondorio batzutara heldu nintzen. Eta, giza baliabideen kudeaketa estrategikoaren teoriek identifikatzen dituzten faktore edo alorretara jeitzi nintzen, apur bat jakiteko zein zen egoera, ez? Prestakuntza, lan baldintzak, autonomia maila, inguruko ekosistemak nola eragiten digun, eta bar. Ez dut gehiegi sartu nahi, erantzunen blokean, iruditzen zaidalako, ekarpen garrantzitsuagoa dagoela faktorearenean, baina pentsatzen dute interes apur bat badaukazuela, eta orduan datu batzuk behintzat partekatuko ditut. Galdetegiak erantzun dituztenen, barkatu, txikiegi jarri dut hemen da, ez dut ikusten. Uneko 35,8, 51 urtetik gorako langileak dira. Elujarrek duela gutxi egin du euskara teknikarien feminizazio mailari buruzko ikerketa bat oso interesgarria, sarean dago oso gomendagarria, eta hor ere esatute bataz besteko adina 50 urte erdikoa dela. Kasu hortan, administrazio publikoan ari diren euskara teknikariena. Horren, uste dut, antzekotasunak ere badaudela, nahiz eta alor sozialak gaztetzen duen apur bat kontua, eta hemen ere erantzun zutenen 58% emakumeak. Elujarreko ikerketaren kasuan, ia bi eren ere emakumea dira. Galdetegia azterako galdetu nuen ze erakunde motatan ari ziren lanean. Erakunde publikotan ari dira edo ari ziren elkarrizketak galdetegia erantzundakoen 56%, erdia baino zerbait gehiago, enpresetan 18%, eta elkartetan edo gizarte mugimendutan 25,7%. Erantzunak aztertzerakoan erabaki nuen bi bloketan bereiztea, lehen esan bezala, alde batetik administrazio publikoan lanean ari diren langileak, eta bestetik elkarteetan eta enpresetan ari direnak bateratzea. Galdetu nuen zenbat urte daramatzaten lanean, hizkuntza normalizazioaren sektorean, eta 34 20 urte edo gehiago daramatzate sektorean, eta orokorran 10 urtetik gora 57% izan zen iaia. Beraz, denbora desente euskararen normalizazioa lanean. Eta galdetu nuen baita ere, lehenago beste erakunde euskalgintza edo euskaren normalizaziora lotutako beste erakunderen batean egin izan duten lan. 26,7% erantzun zuen ezetz, erakunde horretan edo ari zirela hasieratik euskaren normalizazioari dagokionez lanean. 26% batek iaia erantzun zuen baietz, baina beste erakunde mota batean, alegia, orain publikoan ari baziren, sozialean aritu zirela edo alderantziz,
hemen erantzun gehienak izan ziren lehenago sozialean eta orain publikoan ari zirenen kasuena, eta 27-28 erantzun zuen bai erakunde mota berean. Alegia orain publikoan ari badira lehenago ere beste administrazio publiko batean, edo orain gizarte mugimenduan ari badira lehenago ere beste elkarte batean. Zergatik hasi zinen sektore honetan lanean, niretzat garrantzitsua zen jakitea sektore honetan lana aurkitu zutelako ari ziren galdetiak erantzun zituztenek, hala nahita bilatu zuten euskaren normalizazioan aritzea. Eta 77%k erantzun zuen sektore honetan lan egin nahi zuelako hasi zela bertan lanean. Galdetegia bete zuten gazteen artean, 18-30 urte bitartekoen artean, 88%ra igotzen da datu hori, ia gehienak. Eta aukera izango balute, lan honetan jarraituko luke 67%, eta beste 24% batek sektore honetan euskaren normalizazioan jarraituko luke, baina beste lan baten. 9%, 10%tik batek, baina gutxiago esan zuen beste alor batera aldatuko litzatekeela. Eta hau antzeko datua da, sektore honetan lanean jarraituko zenuke 10 urte barru, hor erdiak baiezko eman zuen, 17% da ordurako lan profesionalean arituko ez dena, eta ez daki 24% batek. Orokorrean, gure lanarekiko motivazio eta zebetetze maila altu samarra eman zuten datuek. Hemen ikusiko dituzuen grafiko batzuk, azkar pasako ditut, baina lanarekiko motivazioa sentitzen dut. Bueno, ez dakit asko ikusten duzuen, baina altu samarra izan zen emaitza, funtzioekiko lotura pertsonala, baita ere oso altua izan zen balorazioa, antzeko galdera dau, nire lana baino gehiago da. Hemen eta horrekoarekin lotuta dago neurri handi batean, nire lanaldia amaitzean bukatzen da, hemen ja esen halako adostasunik egon, ez? Euskara teknikari batek esaten zuen gure lana neurri batean 24 orduko lana bazela. Oro har nire lanarekin gozatzen dut horrere balorazio altu samarra egon zen, batek barre egiten du. Eta nire lanak garrantzi soziala du, horrere esaldi honekin adostasun handi samarra egon zen. Orduan ja sartuko naiz bloke nagusian edo motivazioan eragiten duten faktoreetan, eta esan bezala lanarekiko bokazioa eta atxikimendu emozional altu samarrak aitortu zituzten galdetiak erantzun zituztenek, gogo betetze maila altua, baina jakinda badaudela zenbait faktore eragiten dutenak txarrerako edo kalterako izan daitezkenak. Beste batzuk onerako eragiten duten bezala. Aldatzeko arrazoiak, sektorez aldatzeko arrazoiak 3 multzotan banatuko edo bilduko bagenitu, alde batetik egongo lirateke ohiko lan baldintza moduan ezagutze ditugunak, soldata, ordutegia eta halakoak. Beste alde batetik ekosistemaren jarrera, hau da gure inguruko arduradun tekniko edo politikoen edo gainontzeko teknikari, lankide edo herritarren jarrera gure lanarekiko sentitze duten, behar izana, balorazioa eta bar. Eta 3. bloke batean langileren eginkizunen ondorioak, gainkarga, nekea, deskonektatu ezina eta bar. Eta orokorrean, balorazio bea aitortu dute sektore sozialean ari diren teknikari edo langileek, sektore publikoan ari direnek baino. Lehen ez dut esan, baina hau langile bakarrik borondatezko kideek ez zuten erantzun, langileetan zentratutako lana da. Balorazio hobea galdera asko egin dituen eta ia guztietan gutxi batzuetan izan ezik. Eta horiek ziren soldata, deskonexioa lanaldia amaitu ondoren, bizitza kalitatea, egonkortasun psikologikoa eta jarrera matxistak. Hortan kenduta, beste guztietan balorazio hobea sozialean, publikoan baino. Gainera kasu askotan aldea ezen oso nabarmena, gero sartuko naiz. Galdetegien bukaeran galdetu nuen, zeintzuk diren ja librean, aukerazko erantzunik gabe, zeintzuk diren eragin lanean jarraitzeko
hiru balizko arrazoi nagusiak eta zeintzu liratekeen lana aldatzeko hiru arrazoi nagusiak. Eta erantzunak batu nituen eta hitzodei batean sartu nituen, hitzen neurriak eta ez ditut nik egokitu, horrela atera ziren, eta hemen daukazue alde batetik elkarteetan edo enpresetan ari diren langileen erantzunak, eragin positiboa duten faktoren artean, gehien azpimarratu ziren edo errepikatu ziren hitzak izan ziren malgutasuna, giroa, lankideak, atxikimendua, gustuko izatea, motivazioa, baldintzak, hurbiltasuna, euskaltzale izatea, garapena. Eta eragin negatiboa duten faktoren artean gehien errepikatu zirenak, soldata, estresa, ordutegia, garapena, baldintzak, gainkarga, nekea, probatzeko, beste zerbait probatzeko gogoa, erantzukizuna, deskonektatu ezin izatea. Ikusiko zuen kasu batzutan errepikatzen direla. Eta administrazio publikoan ari diren langileen artean eman zituzten erantzunak ikusiko bagenitu, lanean jarraitzeko... Bai, ez. Horratik diot ez lanik neurria markatu, Lanean errepikapen kopuruaren arabera izan da, ez? Lanean jarraitzeko arrazoien artean, baldintzak, euskaltzale izatea, alegia euskaren normalizazioaren alde egin ahal izatea, soldata egonkortasuna, hurbiltasuna, motivazioa, atxikimendua, prestakuntza, eta bar. Eta negatiboak, edo zeintzuk diren, hor ere oso nabarmen, garapena, edo garapenerako zailtasunak, politikariak, nekea, emaitzak, gainkarga, motivazioa, bakardadea, valorazio falta, ingurukoen jarrerak, kontziliazio zailtasunak. Eta orain kontatuko izkoizu eta 18, esate izuet ja jakin dezazuen zenbat geratzen diren bukatzeko, 18 faktore, zaietuko naiz azkar samar joaten, lehenengotan igual gehiago geratuko naiz, baina gero batzuk oso konektatuta daude elkarren artean, ikusiko duzu, asko eragiten diote elkarri, eta orduan gero azkartzen joango naiz, bale? Lehenengoa da, hizkuntza normalizazioko lanarikiko atxikimendu emozionala izatea. Hau ez da langile bati berez, enpresa ikuspegitik eskatu alzaion faktore bat, ezta? Baina, errealidadea da, atxikimendu emozional bat dagoenean, langileak motivazio handiagoa daukala, egin behar duen hori egiteko, ez? Arrazoi gehiago aurkitzen diola horri, lehen esan dako euskara teknikari izatean, neurri batean 24 orduko lana da, esaten zuen elkarrizketatu batek. Hau da, pertsona moduan nahi dugun eraldaketa horretarako egin behar dugula lan, gure lan ordutan baita ere. Honek dakarren arriskua da, eraldaketa sozial horren emaitzak ez baditugu ikusten, edo nekez ikusten badira, nekea sentitu dezakela pertsona horrek ez lanean baizik eta ja bere egunerokoan, bere pertsonarengan nolabait, ez? Akitzeko arriskua dagoela, eta orduan kudeaketaren ikuspegitik, pertsona horien kudeaketan ari garenean, kontuan eduki behar dugu arrisku hori badagola, bai alor publikoan, bai sozialean ari garenean, pertsona horiek nekatzeko arrisku hori badagola. Bigarren faktorea lanak gizartean garrantzia duela sentitzea, egiten dugun horrek balio duela zerbaiterako beharrezkoa dela, eta alde honetatik interesgarria litzateke gure funtzioek, euskara teknikarien funtzioek, gizarte ondasuna sortzeko daukaten gaitasunari erreparatzea, eta kasu batzuetan, egongo dira funtzio batzuk berrikusgarriak direnak, edo eguneratu behar direnak, edo ez direnak behar bezain eraginkorrak, horri ere erreparatu behar zaio. Askotan badaukagu ohitura bat, 27. edizioa, ez dakiz zeren egiteko, eta kasu batzuetan beharrezkoa dira alako edizioak, eta beste batzuetan igual dinamika batean sartu gara, baina ja ekintza horrek ez dio hainbeste eragiten euskararen normalizazioari, ez? Lehen Asierrek esan du momentu batean hori prozesua iztea erabaki zutela. Eta erabaki ausarta izan daiteke ez dakizuen kasuan, baina ekintza batzuk izteak ausardia bat ere eskatzen du, igual diru laguntza batera lotuta daudelako, hitzarmen batera lotuta daudelako, eta hor sortu daitekelako zulo bat, ez? Eta beldur bat, baina hori ere badago, baina azken finean teknikariek egiten duten funtzio horiek berrikusi beharra badago. Badago hortik beste txosten interesgarri bat, etorkizuneko
Euskara zerbitzuena, Gipuzkoako Aldundiak eta egin zutena, eta, bueno. Hirugarren faktorean, nork bere trebetasunak baliatzea langilearen eginkizunen barruan. Alegia, dakiguna egitea, ez gutxiago, sentitzea ematen diogula egiten dugun horri, erakundeari edo normalizazioari ematen diogula dakigun hori, eta aldi berean eginez gehiago ikastea. Prestakuntza planak behar izaten dira horretarako, ez? Prestakuntza plan egoki batekin trebetasun berriak eskuratu ditzaketelako langileek, eta bueno, horrek ere eragiten du motivazioan. Laugarrena, lorpenak ikustea eta autorrealizatua sentitzea norbera, eta hasieran esandako lehengo horrekin lotuta dago hau, ez? Batez ere garrantzitsua da gure egitekoekiko lotura bokazio bat edo sentitzen dugunean. Ez da komeni, askotan eraginkortasuna berehalako emaitza terminoetan neurtzea, hor badaukagu arrisku bat, ez da karkut, gurera, ez? Euskaraldia, benga, ze mandu hortengo euskaraldiak, zertan aldatu da euskaren erabilera? Hor sartu daiteken beharrezkoa da ikerketak egitea, ez diot ez esan nahi dut, ze presio sartzen zaien ekintzei, gizarte eraldaketa bati buruz ari garenean, ez? Hor, epe luzeko emaitzak behar ditugunean, edo gutxienez epe ertainekoak, kontu zibili beharra egiten ditugun neurketekin, eta horrek ekarri dezakeen presio, edo behar bada espektatiben kontuarekin, ez? Espektatiba jartzen diogun gure buruari edo langileek egiten duten horri. Azpimarratuko nuke hontan sektore sozialean autorrealizazio handiagoa aitortzen dutela langileek eta beren lanak aitorpen hobea jasotzen duela sentitzen dutela administrazioan ari direnek baino. Lehen aipatu du Ainarak, Euskaraldian aritu naizela urte askotan, eta justo administrazio publikoko pertsonagako batekin egin nuen lan urte horietan guztietan, eta justu parean jarri date, aurrean. Orduan, bosgarren faktorea, teknikariak egindako lana bere ekosisteman aintzat hartua izatea eta euskararen aldeko gizarte giroa egotea. Eta lehen aipatzen nuenean aniztasuna honi buruz ari nintzen besteak beste. Eta aniztasun hori ez da soilik eremu, edo ulertzen dugun eremu soziolinguistikora mugatzen, ze ezagutza, ze erabilera dagoen, baizik eta euskararekiko ze interes dagoen, ze sentsibilizazio maila dagoen gure inguruan. Eta euskara teknikari askok aitortzen dute bakardade sentimendua daukatela beren egunerokoan ari direnean. Zer egin litekeen kasu honetan, behar bada ekosistema kontzientziatzea eta sentsibilizatzea, euskararen normalizazioa ez dela euskara teknikarien egitekoa bakarrik, baizik eta gizarte erantzukizun badala, eta erakunde batean euskara zerbitzu bat egon daitekela, maila langile guztiek adibidez daukatela betea behar bat eta ardura bat normalizazio horrekiko, ardura partekatu bat badagoela. Seigarrena, arduradunek euskararekiko eta teknikariaren rolarekiko jarrera egokia izatea hau ere gakoa da. Kasu batzuetan balorazioak oso onak dira, beste batzuetan txarrak ere bai, gauzak garbi esan da. Eta honek asko eragiten du langilearen egoeran, ez? Bere lana aitortzen duen arduradunak ala ez, erraztasunak ematen dizkion eginkizunak betetzeko, bere eginkizunak erakundearen ohiko eginkizunen edo kudeaketa plan eta helburu estrategikoen baitan txertatzen diren ala isolatuta geratzen diren, horre danak eragiten du. Orduan ezagutzaz gain, lehen esan bezala jarrera, eta ziurrenik soziolinguistikari buruzko gutxieneko ezagutza bat izatea gakoak izan daitezke arduradun horiek faktore honi positiboki erantzuteko. Zazpigarrena, ekosistema baten parte izatea, motibatuago egoten gara pertsonak orokorrean komunitateko kide sentitzen garenean, lehen esan bezala bakardadean edo gaudenean baino, tribuan sentitzen garenean, eta orduan arduradunen jarrerak eragiten du, baina inguruko gainontzeko pertsonenak ere eragiten du euskara teknikarien motivazioan.
kasu batean goratzu teknikari batek esaten zuela, lehen urrunago joaten nintzen lanera, baina, bueno, taldean sentitzen nintzen, eta haren gertuago daukat lana, baina isolatuago sentitzen naiz, eta nahiago nuke urrunago joatea lanera, baina hori izatea, eta oraingoa baino. Alde honetatik iruditzen zait interesgarria litzatekeela eremu publikoan eta sozialean lan egite duten pertsonen arteko loturak indartzea. Bai publikoan ari direnak elkarrekin eta sozialean ari direnak elkarrekin, baina baita ere publiko eta sozialaren artekoak. Apur bat ulertzeko, gainontzekoen errealitateak, nola eragin daitekeen eta ze zailtasun egoten diren eta lankidetza horiek indartzeko. 8. lan baldintza egokiak eta zebetegarriak izatea, eta hemen lan baldintza diodanean, ohiko lan baldintzak izan litezke. Alor publikoan ari diren teknikariek esan zuten, hobeto baloratu zuten sozialean baino, lanarekiko deskonexio gaitasuna, soldata, argita garbi, bizikalitatea baita ere, baina sozialean ari direnek hobeto baloratzen zituzten kontziliaziorako erraztasunak eta ordutegi malgutasuna. Hemen kontu pare bat aipatu nahiko nituzke, alde batetik soldata arrakalaren kontua, alor soziala eta publikoaren artekoa. Bada gizarte erakundeen zailtasun bat, baina soldata arrakala horretan esango nuke administrazio publikoak ere badaukala ardura bat. Hau da, erantzukizun bat badagola, kasu askotan, eta hemen sartuko non, baina hitzarmenen eta diru laguntzen menpekotasun bat badago hor, elkarte askoren aldetik, eta batez ere lehiaketetan eta azten garenean, zeinek irabaziko, eta presioak ajustatu behar izaten dira, eta ajustatze horretan langileen soldatetan eragina izaten du horrek, edo langileen lankargan eta estresean ere eragina izaten du horrek, eta kasu askotan administrazio publikoak laguntza horiek bideratzen dituen administrazioak badaki ze soldata eta ze lan baldintza eukitze dituzten teknikari horiek, orduan hor badago erantzukizun bat nire ustez. Egia da euskalgintzan azken urteetan aurrera pausoak eman direla, adibidez euskaltegien kasuan, administrazioarekin hitzartuta edo ikastolen kasuan, hezkuntzaren kasuan baita ere, baina hori oraindik ere badago, eta horrek talentu ihesari eragiten dio, eta iruditzen zait soldata arrakala hori aztertzea eta lantzea komeniko litzatekela. Baina, jakinda, dana ez dela soldata, eduki daitekela pertsona bat 30 urtez erakunde berean, baina motibatuta ez badago, baliabiderik ez badauka, bakartuta baldin badago, ez bada prestatzen, ez bazaio ezagutza bat transmititzen, errentagarritasunaren ikuspegitik berriz ere, pertsona horrek ez dio emango erakundeari, eta azken finean euskararen normalizazioari eman ahalko liokena, Orduan ez da bakarrik pertsonak eukitzea, atxikitzea erakundean, baizik eta pertsona horiek formatzea, prestatzea, ahalbidetzea, ahalduntzea eta lana egin dezaten eraginkortasunez. Etengabeko prestakuntza eta jarduna ebaluatzeko planak izatea izango litzateke beste faktore bat, eta ezagutza eta gaitasun berriak eskuratzea askotan hiru prestakuntza arlorekin azpimarratzen da. Alde batetik hiru ezagutza mota, alde batetik ezagutza teorikoak, soziolinguistikari buruzko ezagutza besteak beste, gaitasun teknikoak, norberaren lanaren araberakoak, planak kudeatzea, bileren dinamizazioa, ekintzak antolatzea, eta bar. Eta hirugarrenik ezaugarri pertsonalak, taldean lan egiteko gaitasuna, berritzailea, sormena, ahozko komunikazioa edo bestelakoak. Hemen oso nabarmena da baita ere alor sozialean balorazio hobea ematen dela publikoan baino. Orain ja azkarrago joango naiz, profesionalki garatzeko aukera izatea ere bada motivaziorako faktore bat, aukera hori ikusten baldin bada, eta langileek pentsamendu estrategikoko guneetan, espazioetan parte hartu badezakete, horrek enplegatuaren motivazio horri eragiten dio.
erakunde berritzaile batean lan egitea ere izan daiteke motivazio iturri. Eta hontarako, beharrezkoa da ikerketa, beharrezkoa da erakundearen garapena, baina beharrezkoa da baita ere ikerketa horren zabalkundea egitea. Askotan, behar bada erakunde batek ikerketa egiten du, eta erakunde horretako langileek ere ez dakite. Ze egon den ikerketa horretan, ze emaitza eman duen, eta hori zelan aplikatu daitekeen gure lanean. Eta horregatik ikerketa bai, baina ikerketa horren komunikazioa eta zabalkundea ere, edo horren formazioa edo beharrezkoa da. 12. erakundeak prestigioa eta irudiona izatea euskararekiko zein oro har, argi eta garbi erakundearekiko bere balioekiko lotura handiagoa sentitzen dugunean, gustorago egon gaitezke erakunde horretan lanean. Koherentziaz jardutea erakundeak, egite dituen inbertsioak zertara doazen, enplegatuak zaintzeko ze politika dituen, euskararekiko ze jarrera duen, eta horredanak asko eragiten du langilearengan, eta hemen ere irudio bea daukate gizarte erakundeek. 13. faktorea, erakundeak hizkuntza politikari buruz dituen bizioa, misioa eta estrategia partekatzea, aurrekoarekin lotuta dago, baina hoia zuzenean euskararen hizkuntza politikari lotuta. Eta kasu honetan, pertsonek langileek parte har dezaketenean plangintza estrategikoko prozesuetan edo kudeaketa planen prozesuetan sentitzen dutenean euren ikuspegia kontuan hartua dagoela, euren ezagutza islatua dagoela plan horietan, motivazioa handiagoarekin aritzen dira, aurrerantzean. 14. erakundeak langileekiko jarrera egokia eta erantzukizuna erakustea. Eta nahi eta jartzen dut erakustea, ez izatea, izateaz gain langile horiek hori pertsibitu behar dutelako, ez? Nola jarduten duen erakundeak langilei begira, nola baloratzen duten enplegatu horiek erakundeak beraiekiko egiten duena, edo hartze dituen neurriak, ez? Baloratua sentitzea, entzuna sentitzea, adierazpen askatasuna izatea gure erakundean sentitzen dugun hori edo uste dugun hori izateko, erakundeak arau eta errutina argiak izatea, gardintasuna, eta noski botere harremanak edo botere abusuak saihestea eta jarrera matxistak ez izatea. Erakundearekiko lotura afektiboa izatea, ez horiek euskararen normalizazioarekiko, erakundearekiko ere bai, honek ere eragiten du. Eta hemen ere erakundearekiko atxikimendu mailak bereizten ditu sektore publikoa eta soziala 2 puntu terdiko aldean, 10-tik 2 puntu terdiko aldean. Enplegatuaren zaintza hobeto baloratzen dalako gizarte eta enpresa sektorean, lankideen arteko lotura handiagoa aitortzen delako, arduradunek balorazio hobea daukatelako, eta bar. 16. pertsona atseginez osatutako ingurunea izatea ere motivazio iturri da langileentzat. Profesional kualitatiboekin ari garela sentitzea, gaitasun profesional eta pertsonal altua daukaten pertsonekin ari garela, aliatu gisa sentitu ditzakegunak, eta kasu honetan erakundeak bere kultura, erakundearen kultura edo zaintzea eta langileei, zein langile berriei transmititzea, ezinbestekoa da lankidetzarako, empatiarako, ezagutzak partekatzeko langileen artean, eta bar. 17. bizikalitatearen sentsazioa izatea, egonkortasun psikologikoa eta soldata emozionala, alegia, lanean jarraitzeko motivazioa ez da bakarrik lanean ari garenean sentitzen dugun hori, baizik eta gero etzeragoa zenean, edo zer nolako inpaktua daukan lan horrek gure egunerokoan. Eta kasu honetan, erakunde aurreratu askotan soldata emozionalaren kontzeptua lantzen dute asko, ez? Soldata ez den bestelako baldintzak edo ematea langileei, zantele lana egiteko aukera, ordutegi malgutasuna, adingabeak zein nagusiak edo zaintza beharra daukaten pertsonak zaintzeko, onura sozialak,
pixkat, Googleen askotan aipatu izan da, ez? Googleen gimnasio eta pinponean aritzeko mailak eta alakoak baituztela, Eta azkena, lanera gogotsu jatea, baina kasu honetan litzateke izango, faktore bat baino gehiago da motivazioaren isla, ezta? Lanera gogotsu goazenean, aurreko faktore horiek edo horietako asko betetzen diren seinale izaten da. Eta ja bukatzen joateko ideia pare bat, oraingo eta etorkizuneko langilei erreparatzen saiatu naiz, azpimarratuta langileen zaintza euskararen normalizaziorako bultzada dela, eta pizkan nondi dator hau, ez? Askotan zaintze ditugu plan estrategikoak, euskararen etorkizuneko ikuspegia, non egon behar dugun, hemendiko 20 urtera, ze ekintza behar ditugun, ze lankidetza behar ditugun, noren artean egin behar dugun, eta, iruditzen zitzaidan, motibatzailearen motivazioa lehen esan bezala hori ere gakoa dela eta zaindu beharra dagoela. Bereziki ondo baloratzen dituzte galdetiak erantzundakoek hizkuntza berdintasuna sustatzeko lan egin ahal izatea, beraien ekarpena eman ahal izatea horri, eta euskaraz lan egin ahal izatea baita ere. Orduan badago bokazio bat, aitortzen da asebetetze bat, baina badaude faktore batzuk zaindu beharko liratekenak. Faktore hauek erakunde motaren arabera lehentasun ezberdina izango dute, kasu batzuetan batzuk beteta edo bete samar daudelako, naiz eta utzi behar zaien, eta beste batzuk ahulago egon daitezkelako. Hau ez da guztiontzako formula bateratu bat, baina guztiak zaindu, baina faktore guztiek eragiten dute azkenean langileen motivazioan. Eta etorkizuneko langilei begira, belaunaldi erreleboa badatorkigu, edo ja ikusten ari gara egunerokoan baita ere, jendea jubilatzen ari dela eta langile berriak etortzen ari direla, eta etortzen diren langile horiek ahalik eta prestatuen etor daitezen, formazioaren garrantzia azpimarratu beharra. Ahalik eta prestatuen etor daitezen, naiz eta gero lan munduan prestatzen jarraituko duten eta prestakuntzak planak beharrezkoa diren, baina baita ere etor daitezen, ez? Langile berriak erakartzeko formulak bilatu beharra euskaren normalizazioaren sektorera etor daitezen. Eta etor daitezen alor sozialera zein publikora bietara, ez? Talentua alor guztietan atxikitzeko eta zaintzeko faktoreak zaindu beharra azpimarratzea. Ez dakit zein dan formula zehatza, ez dago unibertsitateko gradurik, euskararen normalizazioan aritzeko, ez dakit hori den erantzuna, baina gaur egun dagoena baino zerbait gehiago behar dela, esango nuke baietz, oraintxe gainean daukagulako belaunaldi errelebo hori. Eta dekalogoa eskura jarri dizuet, bazakidalako gero egia zan PPT hau partekatuko den ala ez, eduki dezazuen, baina ez nahiz honetan sartuko, lehen esandako ideiak 10 puntutan azpimarratzen direlako hemen. Eta hori zan nire aldetik esan nahi nuena. Eskerrik asko.